Haupa lagunak, hemen atorkitzue berriro beste bideotxo batekin, beste tutorial batekin, eta orain honetan OpenBoard edo OpenSankore izeneko aplikazio bat. Nire ustez oso interesgarria, arbel baten moduan funtzionatzen du, eta hori mit bitartez erabili dezakegu etxeetan klasiak emateko. Iduritzen zait oso tresna interesgarria eta horregatekan erakusten dizuet. Simple. Orduan, etorriko geinake aplikazioetara, hezkuntzan eta hemen dakagu OpenBoard edo esan bezala OpenSankore ere gauza bera da. Hor klikatu eta agertuko zaigu arbela. Bueno, arbel honetan baditugu hainbat gauza. Azpiko lerroan ikusiko dugu arkatza erabiltzeko aukera. Orduan, hor klikatua dugun bitartean emango diogu xaguari klik eta idatzi dezakegu nahi ditugun gauzak. Ondoko ezabagomari borratu eskero, aukeratu eskero, horrekin borratu ditzazkegu interesatzen zaikegun gauzak. Vale? Arkatzaren kolorea aldatzeko, hemen dauzkat koloreak, eta aukeratzen badut gorria, orduan arkatzak gorriz egingo du. Aukeratzen badut horia, arkatzak horiz egingo du. Arkatza finagoa nahi badut, hemen lerroa jartzen duen honetan, klikatu, eta orduan askoz finagoa egingo du. Xaguarekin ez da erraxa horrela idaztea. Vale? Eta borragomaren zabalera ere hemen aldatu dezakegu. Zenbat eta zabalera handiagoa, borragomak gehiago borratzen du. Txikiagoa jartzen badugu, borragomak gutxiago borratzen du. Gero dauka beste gauza bat interesgarria, eta da atzeko planoena. Atzeko planoen klikatzen badugu, hemen orain dagoen moduan, arbel txuria ikusten dugu, baina jarri dezakegu laukien arbela. Eta laukien arbel hori egin dezakegu handitu edo txikitu. Orduan, laukien arbelakin idazteko orain erraxago egiten da. Nik aukeratzen badut orain zenbakiak idazteko edo, hala ere ikusten duzue fin egiteko ez dela erraxa, baina pixka lodiago hartu eskero egin dezaket zenbakiak itxurosoak. Eta denak lerroan más o menos. Vale? Letrak ere berdin. Borratuko dut hau. Letrak idazteko ere berdin. Bueno, hemen badaukagu desegiteko tekla, azkeneko gauza egingo du, desegingo du, ikusi duzue borratu duela iaren puntotxoa. Mentema diot berriro, berregin egiten du, vale? Bueno, gero, badaukagu hemen markatzeko tresna. Markatzeko tresna honek egiten diguna da markatu gainetik, azpimarratu edo markatu, bai? Igual, kasu hontan ez du balio, baina gero erabiliko dugun beste modu baterako, interesgarria izango da. Beste honek aukeratzeko balio digu,
giratzen dugu nahi dugun zatia, bale? Beste eskutxeko behatzonek beste funtzio bat oso interesgarria dauka, eta honekin egin dezakeguna da lotuta dagoen guztia mugitu nahi dugun lekura, ikusten duzu, mugitu dezaket nahi dudan lekura. Baina, klaro, K hau nik egin dut 3 zatitan, orduan 3 puxka ditu, orduan mugitzen du bakarrik zati bat A-erekin gertatuko zait gauza bera. Nahi badugu osorik eraman, orduan erabili beharko dugu beste hau, hau hartu, eta orduan bai eramango dugu nahi dugun lekura. Bueno, eskuak ere funtzionatzen du pantalla osoa mugitzeko, nahi dugun lekura. Gingei honek, zoom egitearenak, bere izenak esaten den bezala, zoom handitxu, eta beste honekin zooma txikitu. Laser puntu virtual honek egiten diguna da zenbait guk adierazi nahi dugun zenbait gauza markatu. Testu batean edo ari bagara, hor klikatzen dugu eta bera gelditzen da markatua. Eta gero badaukagu marrak egiteko beste aukera bat dela hau. Orduan, nik marrak egiteko aukeratzen badut, egin ditzazket marrak. Gertuta, zuzenak, nahi duzuen bezalakoak. Eta gero badaukagu testua idazteko beste aukera bat. Eta da, hemen klikatu, eta hor, tekladoarekin idatzi. Hau, ikusten badugu handia hau nahi dugula, handitu dezakegu, txikitu dezakegu, eraman dezakegu beste leku batera, vale? Bueno, eta gero hemen teklado virtuala agertuko litzateke, adibidez pantailakin eta lan egiteko, vale? Bueno, hau da arbelaren funtzionamentua, baina honek badauka beste tresna batzuk oso interesgarriak direnak. Borratuko dut dagoena. Adibidez, klikatzen badugu hemengo gesitxo honetan, hor agertuko zaizkigu berez programa dituen hainbat gauza. Adibidez, formetan baditu gesiak, zilindroak, esferak, karratuak, eta bakarrik egin behar dugu klikatu eta eraman nahi dugun lekura. Gero bertan klikatu ezkero, handitu ditzakegu, giratu dezakegu, egin dezakegu bere kopia bat, eta kopia hori mugitu nahi dugun lekura. Eta gero, badauka beste aukera bat dela, ez da, ezkerri naiz gara bat, kauela puta. Eldituko dut, grabatzen ari naiz. Mierda. Kakazara. Ari nintzen grabatzen gauza bat. Bueno, esaten ari nintzen bezala, badauka beste aukera bat honek, eta da
ditzela berriz. Ari naizela berriz grabatzen. Vale. Ay, ama. Bueno, esaten ari nintzen bezala, hemen aukera desente daude beste atal honetan. Eta da, hemen gezi honetan klikatu eskero, hemen sartu ditzazkegu filmak, irudiak, animazioak, formak, eta bakarrikan irekitzen ditugu karpetak, eta aukeratzen dugu karratu bat nahi badugu, ekartzen dugu karratua. Karratuan klikatu eskero, handitu dezakegu karratua, hemen klikatu eskero bikoiztu dezakegu karratu hori, eta beste leku batera eraman, hau handia hau jarri, txiki hau jarri, nahi duguna, bale? Atzera joaten bagera etxetxoan, sartu ditzazkegu guk gordetako irudi batzuk, irudia adibidez hau da rataponen iruditxo bat, hori ere jarri dezaket. Eta baita ere filmak edo musikak edo, eta badaude baita ere aplikazio batzuk oso interesgarriak, adibidez horrelako gauzak, anguloen neurketak eta egiteko, gauza pila badago oso interesgarria. Bueno, dena ezin dizuet erakutsi, bale? Baina, honetaz aparte, hau izango zen arbelaren funtzionamentua. Eta ahaztu zait gauza bat, atzeko planoan badago aukera lerroak jartzeko ere. Orduan, lerro hauekin agian hobeto egingo genuke idazteko. Horratuko dut guztia, eta igual lerro hauetan agian egokia bada idazteko, tamainak eta mantentzeko eta bar. Ez dakit, hola, idazten duzuenak horrelako marrak erabiltzen duzuen edo ez dakit, baina bueno, esaten dizuet, xaguarekin ez dela erraxa, agian arbelan dagoen arkatzarekin erraxago ingo zenukete, baina arbelak ematen du aukera marrak jartzeko, eta hori agian lagungarria izango litzaiko. Eta ahaztu zait baita ere esatea, prestatu ditzakegula horri bat baino gehiago. Hemen klikatzen badugu, orain ikusten ari gara horri bat dugula, baina nik hemen ematen badiot, egin dezaket bigarren horri bat, eta hemen beste gauza batzuk jarri. Adibidez, irukia jarri, eta iruki honeri jarriko diot gezi bat, baina gezia jarriko diot gainean, bale? Gezi hau handitu dezaket, mugitu lekuz, eta interesatzen bazait, bidali dezaket gezia atzeka aldera, orain ikusiko duzu ezertan ari nahi zen. Klikatzen badut hemen, gelditzen zait irukia aurrean eta gezia atzean. Hori, ahaztu zait lehen esatea eta hori. Bueno, baina esaten ari nintzen, arbela honek baduela beste gauza bat oso interesgarria, eta da, maila erakutsi mai gaina. Orduan, nik hemen ematen badiot, orain, ikusten ari gara ordenagailuaren mai gaina, eta hau ikusiko lukete baita ere
miten konferentzia egingo bagenu ikasle guztiek, Orduan, nik hau erabili dezaket orain, adibidez zuzenketa batzuk egiteko, barin badaukat etxera bidalitakoa PDF bat, adibidez gehiketa batzuk, edo ez dakit, bururatzen zait horrelako zerbait, nik erabili dezaket, hau, kontutan izan da, umeak ikusten ari direla, hemen zuzenketak egiteko, orduan, hartzen dut arkatza, eta jaten dut. 7 gehi 0, 7. 1 gehi 0, 0. Ez. 1 gehi 0, 1. Ikusten ari banaiz, igual zenbaki txikiagiak direla, egin dezaketena da handitu eta jarri hor handiagoa. Hau borratu, eta berriro hasten naiz. 7, 1, 9, 4, horrela egin ditzazkezue zuzenketak, eta berdin beste gauzak. Ez dakit, bururatzen zait ari bagara mapak eta lantzen, sartu gaitezke interneten, Mapsen adibidez, hau borratuko dut. Eta bilaketa egiten badugu, hemen adibidez markatu ditzazkegu gure eskolak, hemen markagailua erabiliz erabilizakegu markatzeko hemen biteri dagoela, eta gero arkatzarekin maratxo bat egin eta jarri biteri erabili dezakegu noski baita ere tekladoa, igual hobeto geratuko da. Bueno, ez dakit zerbait astu zen zaidan, baina uste dut hau dela dena. Hala animo eta ia interesgarria iruditzen zaizuen. Agur!